Bueno, buruketa honetan ematen dizkigute datu hauek eta kalkulatu behar ditugu probabilitate hauek. Orduan, bagoaz lehenengoarekin. Lehenengoan eskatzen du haren aurkakoaren probabilitatea. Bueno, hau izango litzateke batken haren probabilitatea. Beraz, batken 0,6, 0,4. Vale. Bigarrenarekin goaz, bilduraren probabilitatea eskatzen dabe. Orduan, formula sartzen dugu. Formula da haren probabilitatea gehi beren probabilitatea ken a ebaki beren probabilitatea bateragarriak baldin badira. Bai? Eta nik hemen badakit bateragarriak direla. Ze buruketak ematen duen datu honetan ikusten dugu a ebaki beren probabilitatea 0,2 dela. Ez da 0. 0 izango balitz, orduan batera ezinak izango lirateke, baina desberdin 0 danez badakit bateragarriak direla. Orduan, formula luzea jarri behar dugu, ezta? Orduan orain egingo duguna izango da, ordezkatuko ditugu balioak, haren probabilitatea da 0,6, gehi berena 0,5, ken ebaketarena dala 0,2, honek ematen du 0,9. Jarraitzen dugu. Haren aurkakoa bil beren aurkakoa. Hemen hau egiteko gogoratu behar gara De Morganen legeetaz, bai? Honen adierazpen honen baliokidea da a ebaki beren aurkakoa. Orduan, bi adierazpen hauek baliokideak baldin badira, euren probabilitateak dira bardinak. Eta a ebaki beren aurkakoaren probabilitatea kalkulatu dezaket batken a ebaki beren probabilitatea bezala. Bai? Honek aurkakoak baldin badira, horrela kalkulatu daiteke. Orduan izango dugu batken 0,2, beraz 0,8. Jarraitzen dugu laugarrenarekin, bai? A ken beren probabilitatea. Egingo duguna hemen izango da marrazkia, eta horrela ulertuko dugu ondo kalkulatzen ari garen eremua zein dan. Orduan, A eta B daukagu, bai? A ken B egiteragoaz. Ari Beko elementuak kentzen badizkiot, hartuko dut borragoma, eta kenduko ditut Bekoak diren elementuak, izango lirateke honek. Orduan, segaz geratzen gara? Geratzen gara haren zati honekin. Bai? Zein da kentzen ari garen zatia? Erdiko hau. Hau da kendu diogun zatia. Orduan, nik probabilitate hau kalkulatzeko egin dezaketaren probabilitateari kendu ebaketaren probabilitatea. Bai? Hau da, azken finean, haren probabilitate osoari kenduko deutzat erdiko zati honen probabilitatea, eta horrela geratzen margostuta daukadan aldearekin. Orduan, hau izango litzateke 0,6, ken 0,2, 0,4. Jarraitzen dugu. Orain, egin behar dugu beren aurkakoa ken haren probabilitatea. Orduan, egingo duguna izango da gauza bera. Lehenengo eta behin margostuko dugu eremua. Orduan, hau da A eta hau da B. Orduan, lehenengo eta behin margostuko dugu beren aurkakoa. Beren aurkakoa izango litzateke hau dana. Horrela. Orduan, borragomarekin kenduko ditugu akoak diren elementuak. Akoak diren elementuak dira honek. Honek kentzen dizkiogu. Margostu dugun eremutik kendu egiten ditugu. Orduan, geratu gara, zerekin geratu gara? Geratu gara kanpoko eremu honekin, bale? Eta kanpoko eremu hau da bilduraren kontrakoa. Bai? Izango litzateke batken bildura, bai? Geratu gara eremu guztiarekin bildurarekin izan ezik. Orduan, hau izango da batken a bilberen probabilitatea. Beraz, batken 0,9. Hau da, 0,1. Eta bagoaz azkenarekin, haren kontrakoa ebaki beren kontrakoa. Hemen berriro ere De Morganen legeak sartu behar ditugu. Nik badakit adierazpen honen baliokidea hau dela. A bilberen kontrakoa. Orduan, hau izango da batken a bilberen probabilitatea, beraz, berriro ere batken 0,9, 0,1.